Kaixo, ipuinean ikusi ditugun kontzeptuak errepasatuko ditugu. Hau da, noten tonua ere bereizi dezakegu. Notak altuak eta baxuak izan daitezke. Orain ikusiko duzue nola aldatzen den instrumentuaren soinua altu edo baxu jotzen dugunean. Entzun zazue, hau da saxofoiaren nota baxua. Eta orain berriz, saxofoiaren nota altua. Hobeto ulertzeko, nota baxu batetik beste nota altu batera eskala oso bat joko dugu. Musika egiteko instrumentu baxuak eta altuak erabiltzen ditugu. Entzun ditzagun instrumentu baxuak. Eta orain, instrumentu altuak. Agur, hurrengora arte lagunak!